Uribarri Ganboa, Urrunaga eta Albinako urtegiek osatzen dute Zadorrako urtegi sistema. Alegia Euskadiko urgeza iturri nagusiena. 220 hektometro kubiko, 1957 eta 1957 artean eraiki zituzten 3 beharrizan asetzeko. Ur hornidura, energia hidroelektrikoa ekoiztea, uholdea arriskugarritasuna gutxitzea. Bal zenekien Euskadiko populazioaren erdiak hartzen duela edateko edota garbitzeko ura Zadorrako sistematik? Egunero egiten den ezinbesteko erabilera hau posible da urtegi sistema horrek biltzen duen urari esker. Urtero, 23 hektometro kubiko inguru ur hartzen da Gasteizko herritar eta industriak asetzeko. Beste 95 hektometro kubiko ur, Bilboko metropolialdekoenak asetzeko. Jatorriz 1934ean, urtegiak eraikitzearen xedea, energia hidroelektrikoa ekoiztea zen. Barazarreko jauzia baliatuta, iparraldeko arrora isuritako uraren turbinatzeari esker. Egun Iberdrola da jauziaren jabe. Aitza barrenean zulatutako 12,5 kilometro luzerako eta 4,25 metroko diametroko galeria indartu batek bideratzen du ura. 300 metroko altuera desberdintasuna aprobetxatuz. Bilbo handiaren ur hornidura asetzeko ura hortaz turbinatu egiten da. Arratia ibaian dagoen Undurragako urtegira heldu baino lehen. Euria erruz ari duenean, urtegiek arroko urari eusten diote. Beraz ez paleude, ari izan duen euri guztiak arroan bera egingo luke ibaian zehar. Uholde lauta da bere eginez, beti ere egin izan duen bezalaxe. Aldiz, ateri denean eta Zadorra ibaiaren mailak bera egin eta jende artearentzat arriskurik sortzen ez duenean, urtegia hustu egiten da. Hartara, balizko euri berrientzako lekua egiteko. Dena dela egin kontu, hustu ahal izateko ur laminak maila jakin bat behar du ezinbestean. Ondorioz, ezin aldez aurretik hustu baldin eta urak gutxieneko maila jakin horretara heldu arte. Zadorrako sistema halaber aisialdi gune aparta da naturarekin bat egiteko, hainbat aisialdi aukerez gozatzeko, batez ere uda sasoian. Zatoz gune hau ezagutzera, ezagutu ezazu Zadorrako urtegi sistema. Informazio gehiago uragentzia.euskadi.eus.